tiro. Jokin berezi hartu naz, Goiena komunikazio taldean 12 urte lanien daroien kazetarixa eta Galdegazte proiektuan arduraduna edo koordinatzaile. Eta gaurkoan, Arizmendi ikastolako Gaztelupe egunera etorri gara, Galdegazten 7. denboraldixa aurkeztera. Eta hemen dutxut, prest hartuko da bien hiru neska edo bintzat interesa daukiena, ezta? Interesgarri zeritu gatu, Galdegazte proiektua? Gai interesgarria iruditu jaku eta, prest gabiltz hau itxeko. Oso, ondo. Eta, parte hartuko duzu edo zer? Guro telebista munduan sartzea edo horregatik ezagutzea eta... Oso, ondo. Eta, gonbidatu gaukotze erabakitzaia, honezkero edo? Buruan bat eukirin joan, baina ez da posible izan orduen pentsetan gabiz abertzen hautatuko une edo, baina, laizter erabakiko gula uste edo, así que, Oso, ondo. politxa urteten dan proiektu. Ziur baiet, eskerrik asko neskak.